Bueno, ekuazio honek dauko oso itxura berezia. Begiratu, biderkadura bat berdin 0 agertzen da. Eta biderkagai bakoitzak, ekizak eta zenbakiak ditu. Orduan, zuk pentsa behar dozuna da, biderkaketa honek 0 emateko, dauden aukerak dira. Ero lehengo biderkagaia 0 izatea, ero bigarren biderkagaia 0 izatea, ero hirugarrena 0 izatea. Horregaitik, daukaguna da. Lehengo biderkagaia berdin 0 egin, ekuazio bat. 2x karratu, ken 50 berdin 0. Beste ekuazio bat, izango da, 2x karratu, ken 5x berdin 0. Eta, hirugarrena, minus 2 ken x berdin 0. Hau da, 3 ekuazio ebatzi behar dira. Ez dozu biderkaketarik egin behar. Kontuz. Ez biderkatu. Ze biderkatzen azten bazara, ekiko dozu, ekuazio bat oso maila handikoa, eta ez dozu jakingo nola ebatzi. Beraz, ez biderkatu mesedez. Hasiko gara ebazten, orduan, lehengo ekuazioa. Hau da, lehengo biderkagaia berdin 0 egiteak emoten da bena. Bada ekuazio bat, bigarren mailakoa, A, bi daukona, B, 0, eta C, minus 50. Badakizu, olako ekuazioetan egin behar duguna da, ekizkarratu duen gaia atal baten utzi, eta bestian zenbaki utza. Gero, ekizkarratu eskatzeko zati bi egin, eta ekizkarratu geratzen da, kasu honetan, 25. Beraz, ekiz, berdin erro 25, baina hor soluzioak dira plus eta minus. Beraz, daukagu plus eta minus 5. Lehengo soluzioa da 5, bigarren soluzioa minus 5. Ia, bigarren ekuazionek nolako soluzioak emoten daben. Ekuazio hau, bebai da bigarren mailakoa, eta hemen A da bi, B da minus 5, eta C da 0. Bueno, C0 duten ekuazioak, ebatzi behar dira biderkagai komuna ateratzen. Beraz, x ateratzen dugu biderkagai komun moduan, eta geratzen da x bider 2x ken 5. Berdin 0. Orduan, ebatzi behar dugu, lehengo biderkagaia berdin 0, ze hau be, biderkadura bat berdin 0 da, orduan, hemen bebai egin behar dugu, biderkagai bakoitza 0rekin berdin du. Orduan, bi ekuazio txiki-txikiak ebazteko. Lehengoa, soluzio bat da. Ja topa dugu ekuazionen hirugarren soluzioa. Ipiniko dugu hemen beste soluzioekin batera. Eta hemen ebazteko lehen mailakoa denez, x atal baten utzita, bestian zenbakia, dana zati bi eta dana zati bi eginda, x berdin 5 erdi geratzen da. Eta hori da, ekuazionen laugarren soluzioa. Eta bakarrik geratzen da, ekuazio txiki hau ebazteko. Eta ekuazio hau lehen mailakoa da. Orduan hemen, x askatuko dugu, bigarren atalera pasatzen, positibo geratzeko, eta geratzen da, x dela berdin minus 2. Orduan hori da, ekuazionen 5. soluzioa. X berdin minus 2. Eta orduan hemen daukaguz, ekuazionen soluzio guztiak.